Kaixo, adizkideok. Gaur irakurriko dudan ipuina, 1000 gau eta bat gehiago liburutik aterata dago. Ipuinaren protagonistak, Sherazade, duin izena, eta bere herriko nesketza salbatzeko bere burua jarri zuen arriskuan. Diotenez, Shahryar erregeak, bere lehenengo emaztea morri batekin amodio lanetan harrapatu ondoren burua erabat galdu zuen. Eta emakumez berriro fidatuko etzelakoan, egunero neskatxa batekin eskondu, eta hurrengo goizean lepoa mozten zion. Izugarrikeria horren aurrean, Sherazadek, bizirraren alabak, horrela esan zion bere aitari. Eskona zazu erregearekin, ni salbatzen banaiz, neurekin batera salbatuko ditut nire herriko neskatxak. Erregea bere honetik aterata baitago. Sherazadek uste zuen, erregearekin eskontzen bazen, ura berriz, ere zentzura ekartzeko gai izango zela, baina aitak ez zuen alaba arrisku hartan jarri nahi. Ez etzazu inoiz zure burua horrelako arriskuan ipini, esan zion alabari. Ezinbestekoa zait ahalegin hori egitea, erantzun zuen Sherazadek, eraman nazazu erregearen gana. Bizirrak erregearen aurrera eraman zuen bere alaba, Sherazade. Shahryar erregea asko postu zen halako neska ederra ikusita. Nik behar dudan alda, galdetu zuen. Bai, halaxe da, esan zuen bizirrak, begiak malkotan. Gauean, erregea Sherazaderen gara joan zenean, negarrez aurkitu zuen neska. Zer gertatzen zaizu? Galdetu zuen erregeak. Badut ahizpa bat, gazteagoa, eta agurtu egin nahiko nuke, ikusten dudan azken aldia izan baitaiteke. Shahryarrek agindu zuen Duniazade ahizpa gaztearen bila joateko. Ekarri zuten, Sherazaderekin hitz egin zuen eta erregeak esan zuen. Duniazade, gera zaitez hor alboko gelatxo horretan, eta zure ahizparen esanetara egon. Erregea eta Sherazade oheratu ziren, baina erregeak lo hartu aurretik, Duniazadek esan zuen alboko gelatxotik. Ene ahizpa, kontai ezaguzu, ipuin miresgarri bat. Gau honetako lorik egin ezina arintzeko. Sherazadek erantzun zion. Pozik kontatuko dizut atsegin baduzu, eta gure errege eskuzabalak baimena ematen badit. Erregeak ez zeukan lo arrastorik ere, eta baimena eman zion Sherazaderi ipuina kontatzeko. Entzuteko gogoz nago, esan zuen. Sherazade ipuin bat kontatzen hasi zitzaion, Shahryar erregeari, baina amaitu aurretik egun sentia iritsi zen, eta isildu egin zen. Orduan, Duniazade bere ahizpak honela esan zion. Ai, ahizpa nirea, zein atseginak eta ederrak diren zure hitzak. Hutsaren hurrengoak besterik ez dira hitz horiek ahizpa maitea. Bihar kontatu behar dizkizudan historion ondoan, erregeak bizirik gorde nahi banau, eta kontaira horiek entzutea atsegin badu. Eta Shahryar erregeak pentsatu zuen bere kolkolarako. Kondaira honen jarraipena nola den jakin arte, ez dut hil behar, neska ederrau. Eta horrengo gaua heldu zenean, Duniazadek esan zion bere ahizpari. Ene ahizpa, atzoko kondaira nola amaitzen den kontatuko aldiguzu? Erregeak bere baimena ematen badit? Erregeak atsegin handiz eman zion baimena, bai gau hartan eta baita hurrengoetan ere, eta denbora pasatzen joan zen, ipuinak eta kondairak elkarren artean kateatuz eta lotuz. 1001 gauetan aritu zen Shahryar erregearentzat ipuin kontari. Egun horiek guztiak pasatu baino lehen, erregea erabat maitemindu zen Sherazade ederraz. Ahaztuak zituen ordurako lehen gopenak, eta nola ez, baita hasieran neska hura hiltzeko zituen asmoak ere. Zoriontsu naiz zure ondoan, esan zion Sherazaderi, eta zure ondoan jarraitu nahi dut. Maitasunak nire bihotza berotzen duen bitartean. Eta horrelaxe, zoriontsu bizi izan ziren, urte askoz, eta zuek ere, kontakizun hau irakurri duzen guztiok, halaxe izan zaiteztela opa dizuet.